etortzeagatik, aurkezpen honetara. Niretzako egun berezia da, alde batetik, hilabete batzuen ondoren ateratako lana azkenik hemen gure artean daukagu eta guztion eskuragarri. Baina beste alde batetik ere, egun pozgarria da, azken batean, nien atorre bidadorre unibertsotik nolabait izateko, nintzen bere laguna, nuen ezagutu, haren lagunen bitartez noski ezagutzera iritsi naiz eta bereziki haren obraren bitartez. Orduan, pozteko modukoa da hemen bidadorren hainbat lagun eta jende gertuko ikustea eta ni zuen guztion eta artean egotea, ezta? Eta egune pozgarria da beste alde batetik, liburu importante bat aurkezten ari garelako gaur hemen, Iruñean. Jose Angelek esan du pixka bat, baina liburu hau nire uste apalean garrantzizkoa da, aportazio garrantzitsu bat egingo dio euskal literaturaren historiografiari. Noski, euskal literaturaren historiari buruzko liburuak badaude, segurazki nahi baino gutxiago, baina hau berezia da, liburu hau berezia da, bestelako delako, diferente delako, orain arte argitaratu diren euskal literaturaren historia liburuekin konparatzen badugu. Eta zertan da diferentea? Diferentea da, nolabait, autore eta testu handiak, komatxo askoren artean, baina kanonikoak ditugunak euskal literaturan ez direlako agertzen, edo agertzen badira bigarren plano batean agertzen direlako, eta lehen planora pasatzen direlako, edo lehen planoa jartzen dituelako, orain artean euskal literaturak edo ahaztu dituen, edo zuzenean ezagutu ez dituen, hainbat eta hainbat autore, ez? Orduan, liburu honen ekarpena hori da, eta oso garrantzitsua da, pixka bat euskal literaturen historiografia osatzera datorrelako, ez? Nolabait, autore eta testu ahaztu edo ez ezagunen bilduma bat den neurrian, euskal literaturaren B alde moduko bat edo erakusten du liburu honek, ez? Eta halakorik pentsatu ere ez genuen pentsatzen. Euskal literatura ezagutzen dugunok, zegoela uste genuen eta haratago ezer gutxi, ez da? Baina, liburu honek erakusten dugu justu kontrakoa, ez? Badaudela egile ahaztuagoak edo bigarren mailako egileak B alde moduko hori, ez? Aipatzen genuena. Zegoela uste genuenik ere sartu naiz, esaldi komplikatu batean, ez genekiela, eta noski bidadorrek erakutsi zigun, ezta? Jose Angelek esan bezala, zuzen ere, liburu honek biltzen duena da artikulu sorta bat, segurazki, hasiera batean liburu izatera iristeko asmorik ere ez zuten artikuluak, ezta? Euskaldunon egunkariako Nafarkaria gehigarrian publikatu zirenak, 1985-etik 2001 arte. Orduan hor, astez-aste, 6 urte luzeetan zehar, publikatu zen Jose Miguel Bidadorren artikulu bana, ezta? Egia esan, liburu honek badu abia puntu egoista xamar bat, eta da, segurazki esperientzia partekatua da, baina liburu zaharretan eta ibiltzen garenok, autore zaharrak eta testu zaharrak eta esku artean ibiltzen ditugunok, nire kasua behintzat zen sarri, topo egiten nuela Bidadorren testuekin, ezta? Hau da, autore bat bilatzen manuen, edo testuren bat, edo maiz, bukatzen nuen Jose Miguelen testuren bat edo beste irakurtzen, ezta? Eta askotan izaten ziren, zuzen, Nafarkariako artikulu hauek. Edozein autore bilatu, edozein testu bilatu, eta beti bukatzen nuenan, ezta? Orduan, abia puntu egoista horrekin, pentsatu nuen zergatik ez, modu praktikoago batean, eta denak bilduta, txukune liburu batean, ondo editatuta, ordena kronologiko bat emanda, eta testu hauek guztiei, zergatik ez liburu formatua eman, ezta? Eta pixka bat hori izan zen abia puntua, noski, abia puntu egoista izan balitz bakarrik, liburu honek eluke argia ikusiko. Ez nahi dute, egoismo konpartitua da hau ere,
eta beste jende batek zorionez ikusi zuen liburu honen egokitasuna eta beharra ere bai, ez? Berehala, Txilarrion izan zen kontaktatutako lehenengo persona eta berehala ikusi zuen liburu hori egingarria zela eta baliagarria, Pamilakoen ganaio genuen eta Pamilakoek ere noski begionez ikusi zuten, Idoiak ere hasieratik babesa eskaini zigun eta proiektua bultzarazi zuen noski. Eta, pixka bat ez dakilik, guztion egoismo eta guztion subjektibitateak gehituta, gaur emaitza hau ari gara hemen aurkezten, ezta? Orduan asmoa zen hori, ez pixka bat artikulu haiek, sarean interneten bazeudenak gehietako batzuk, zuzen ere Josu Landaren ekinari esker, Josu Landak bildu zizkion bidadorri hainbat eta hainbat artikulu nafarkariakoak eta jarri zituen sarean, arbiarma.eus web atari ezinbestekoan, eta asmoa zen pixka bat horiek bildu eta liburuan jartzea. Hasi ginen edizio lanarekin, eta halako batean sorpresa hartu genuen, ze konturatu ginen, sarekoak ez zirela bidadorrek argitaratu dako testu guztiak. Nafarkarian gehiago ere, askoz gehiago, bikoitza edo gehiago oraindik atera zituela, ezta? Nafarkarian. Eta noski hor, pixka bat intentsifikatu genuen kontaktua Idoiarekin, eta galdetu genion ea informaziorik eta bazuen, eta ea hori, falta zitzaizkigun testu horiek eta aurkitzeko modurik eta bazegoen, ezta? Eta orduan, edizio lana aurreratuta geneukala, Idoiak irekizizkigun oso eskuzabal Baternaingo etxeko ateak, eta han joan gintzaizkion Patxilarrion noski, Santi Leone ere eta hirurok, pixka bat sakeo itxura zeukan bizita ustez zibilizatu batekin, sakeo bat izan zen era batekoa. Eta han, disketetan aurkitu genituen testuak, Nafarkarian argitaratu ziren testuak, baina diskete batean sekulako aurkikutza egin nuen, ze bertan, Jose Miguelek berak abiarazitako testu hauen edizio lan bat zegoen. Ezen noski testu guztien edizio lana, jardezagun erdia edo editatu zuela, eta horrek alde batetik, ondorio asko ekarri zizkigun, bata zen, liburua egitearna idea hona zela, Jose Miguelek berak bazeukan, beraz, hori batetik, eta bestetik oso importantea, Jose Miguelen edizio lana, gurearen gandik etzela bereziki oso diferentea. Are gehiago esan nuke iaia berdina zela, ezta? Hau da, gu egiten ari garin ginena, eta berak buruan zeukana, gutxi asko antzeko gauza bat zela, ezta? Orduan horrek, bultzada sekulako eman zion proiektuari, eta azken bultzada esan dezagun, eta horrek ekarri gaitu gaur gauden lekura, ezta? Orduan, segurazki liburu hau ez da, Jose Miguelek egingo lukeena, eguneko egunean, baina lasaitzen gaitu pentsatzeak, oso diferentea ere litzatekela izango. Guk egin izan duguna, basikoki, zer da? Nafarkarian argitaratu ziren testu guztiak bildu, aukeraketa bat egin, ze azken batean testu guztien bilduma, milioi bat eta erdi karaktereko zera bat zen, artxibo bat zen, nik ezakit sarriren moroak zen bat karakter izan dut, baina honek gainditzen zuen volumen hori, ezta? Eta noski ezin izan genuen aleki edo liburuki bakar batean atera. Hor bestelako gauza batzuk ibili ziren gure buruetan, bi aleki ateratzea edo bidador biblioteka bat ere momentu batean aipatu zen, ideia txarra ez dena, bide batez norbaitek hartu nahiko balu, bidador biblioteka bat egiteko aukera hortxe dago. Baina azkenean erabaki genuen paperean soilik euskarazko literaturarekin zer ikusia zuten testuak sartzea, euskal literatura edo hobeto euskarazko literaturarekin zer ikusi estua zuten testuak sartzea, ikusten duzue asko zirela,
ia 500 orrialdeko liburu bat ateratzen du, eta gainontzekoak, ez derrigor euskarazko literaturarekin, baina bai euskal literaturarekin, euskal herrian egindakoarekin, edo bereziki Nafarroarekin, bazuen adibidez Tuterarekin harreman berezia, eta hori islatzen da Nafarkarieko artikulu askotan. Horiek bildu ditugu, eta sarean jarri ditugu, familiaren web horrian. Gaur aurkezteko moduan gaude, bain zuzen hori, ezta? Paperezko liburu honen osagarri bezala, familiaren web horrian, gainontzeko testuak jarri ditugula denon eskuragarri. Eta modu horretan, tira, hasiera batean genukan ideia, hau da, Nafarkarieko testu guztiak ateratzearena, beteta geratzen da, ezta? Paperean eta osagarri, sarean, ezta? Zen izan da edizio lana, oso simplea. Alde batetik artikuluak bildu, ordena kronologiko bat eman, esan nahi dute euskal literaturaren manualei normalean ematen zaien ordena kronologiko bat eman, pentsatu Nafarkarian ateratzen zituela nahastuta, autoreak eta garaiak eta mendeak eta dena nahastuta, eta hemen ordena kronologiko bat eman diegu testuei. Bertan agertzen diren idazle edo liburuen argitaratze dataren arabera, ez? Noski, prentsarako artikuluak izanik, pixka bat txukundu behar izan ditugu, hau da, erreferentzia kronologikoak edo horreko datu, aktualitatearekin zerikusia zuten datuak, kendu behar izan ditugu pixka bat, liburuak izan dezan beste irakurketa, atemporalago bat, ezta? Eta gero, tira, edizio linguistiko bat ere egin diogu, ze azken batean euskara bera, hizkuntza bera aldatu eginda dezente, pentsatu lehenengo testuak orain dela 21 urtekoak direla, eta azkenak 15, eta pentsatu euskara bera ere ordutik ona aldatu dela, eta orduan erabiltzen ziren modan zeuden hainbat eta hainbat egitura edo hiztegi kontu edo dena elakoak moldatu behar izan dugu pixka bat gaur egunekora, ezta? Hala ere, saiatu gara izatea, edizio lana izan zedin, alik eta ez oso invasiboa, esan nahi dute, eskua alik eta gutxien sartzen saiatu gara, pixka bat nolabait artikuluen ispirituari bere horretan mantentzeko, ezta? Eta guk gehitu dioguna da, nolabait, alde batetik aurkibide onomastiko bat, bukaeran izendegi bat, liburuan agertzen diren autore idazleena, pixka bat bilaketa ere errazteko irakurleari. Eta gero, zuzen ere orain esplikatzen ari nahi zen hau, esplikatzen duen hitzaurre bat ere gehitu dugu. Pixka bat, nolabait, lana balioan jarriko zuen hitzaurre bat ere egin dugu liburuari, ezta? Ez dakit zeo zer gehiago... esateko gauza asko. Eta modu horretan, tira, bilduma hau, esan dezagun, bidadorren lanaren balioa erakusten digun liburu bat bilakatu dela, ezta? Noski honekin ez da bukatzen bidadorren lanaren azteko bilketa bera, segurazki. Lehen erdi brometan esan dugu bidador zera bibliotekarena, baina ez legoke gaizki, norbaitek horren ardura hartuko balu eta jarriko balitze hori egitera. Pentsatzen dut oraindik ere gauzak biltzeko eta erakusteko badaudela. Eta noski ez da bukatzen, bidadorren lanaren ezagutaraztea eta zabaltzea, jendearen artean, ze azken batean, tira horre, altxorre, oso importantea daukagu, bidadorrek utzi ziguna testu forman eta noski merezi duena erakustea eta zabaltzea jendearen artean. Anekdota bezala eta bukatzen hasteko eta idoiari hitza pasatzeko, hau leku batean baina gehiagotan irakurri dut, baina zuzenki hartu nion Roldan Jimenori bidadorri buruz idatzitako testu batetik. Eta anekdota da, broma gisa daitekena, baina antza Pierres Charritonek Nafarkarieko testu hauek irakurtzean,
berak uste zuen, ba hori, 80 urteko, ez dakit nik, kaputxino batek edo, eliz gizon batek idazten zituela, ez? Azteko gaiengatik, noski, bila ibiltzen zen, euskalo noizko idazle eta euskalo nolako testuen artean, ezta? Baina gero ere, Bidadorrek erabiltzen zuen, prosa, beresi horregatik ere, ez? Liburu hau adibidez, horren erakusgarri, prosa horren erakusgarri oso egokia da. Orduan, Pierre Charriton hori pentsatzen zuen, hori, 80 urteko eliz gizonen klaustratu batek edo idazten zuela. Eta broma da, eta grazia egiten du, baina Idoiak idatzi zuen bezala, badu ere, islatzen du nolabait ere, Bidadorren lana eta Bidadorrek zeukan zeregina, ezta? Hau da, pixka bat, zubi lana egitearena, hain zuzen ere, gerra ondorengo belaunaldi, eta oraingo belaunaldien artean, ezta? Idazle edo kultura munduko jendearen arteko zubilan hori, ezta? Eta liburu honetako testuak zubilan horren parte dira, eta aportazio garrantzitsu diren bezala kontuan hartzeko eta irakurtzeko modukoa dira. Eta nire partetik beste ezer, eskerrak eman noski zuei berriz ere, gerturatzeagatik Idoiari lehen momentutik bere etxeko ateak literalki ere irekitzegatik eta proiektuari emandako babesagatik. Familiarako jendeari noski, Jose Angel, Pello, Txema, David ere mil eskerre laguntzeagatik, maketazio lanean eta bar. Josu Landari bere garaian testuak sareratzeagatik. Alberto Barandiarani ere, eta Nafarkariako jende guztiari, orokorrean, Euskaldunon egunkariako Nafarkariako jende guztiari, azken batean, testu horiei irteera emateagatik eta gure gana iristarazeagatik, ez da. Eskerrik asko Santi Leone ere, irakurketengatik eta ideia beti pizgarriengatik eta noski, bereziki Patxi Larrioni, hasiera-hasieratik proiektuan sinesteagatik eta etengabeko akuilu eta bultzadagatik eta behar nuen bakoitzen horregoteagatik. Eskerrik asko guztiei.